Tomate ona. Benetako tomatea. Zenbat maite dugun tomatea, Zenbat gustatzen zaigun tomatea udaran bere sasoian jatea. Kutixia dela esan genezake, baina garai batean beldurra sortzen zuen produktua izan zen. Badakizue zergatik? Tomatea 16. mendean heldu zen Amerikatik Europara. Produktu berria, ez ezaguna izateaz gain, solenazeoen familiakoa zen. Hau da, belladona landare toxikoaren familiakoa. Eta horren bestez, tomatea toxikoa izan zitekeela ere pentsatzen zuten batzuk. Uste horrek indarra hartu zuen aristokratak tomatearekin intoxikatzen zirela jakin zenean. Baina tomatea pozoitsua ez bazen? Zergatik gertatzen zen hori? Zergatik ez ziren pobreak gaixo jartzen? Baxeran zegoen sekretua. Aristokrata askok peltrezko baxeretan jaten zuten. Batzuetan, beruna zuen aleazio batean. Eta tomatearen azidoak berun horren kantitate txikiak askatzen zituen. Janaria kontaminatuz eta tomatea pozoiduna denaren ideia zabalduz. Zenbat aldatzen diren gauzak, ez da? Orain guztiok amesten dugu udarako produktu izar horrekin.